Donostian Nafar batek lortu du Nafarro klasikoa irabaztea, haze eguna zurea luzetik jodezu, lezaunen, bakarrian zara, iesaldi eritsi zara, eta hortik berriz ere eraulen jo, eta gure kamerek zure erasoak ez dituzten harrapatu arren, erakutsi duzu maila oso honean zaudela, eta Nafarro klasikoa irabazi duzu. Zorionak. Eskerrik asko. Bai, oso egun polita zen, banek egun Nafarroko klasikoa zela, Nafarrak gara eta ongi egin nahi genuen. Eta hasiera batean oso azkar hasi gara, azedo aldetik nahiko estu zelako errepidea. Nahiko aurrean egon gara, baina neutralizatu egin gaituzte. Baina gero ja bueltatu gara hemen Lizarrara eta Grozin aldera. Eta gero ja iesaldi bat egin da, Grozin nahiko txar sentitu naiz. Baina saiatu naiz aurrera egiten, Lezaunen nahiko ongi sentitu naiz, eta aurrera joan naiz, eta eraulen erasoa jo dut eta bakarrik joatea lortu dut. Zorionak. Eskerrik asko.